Mi esker, egunon, Anak esan duen bezala nik datu batzuk emango izkizuet. Horietako baten bat ezaguna izango dituzue zuek ere, edo behintzat, izeitik zabaldu egin ditugu beste foro batzuetan, ezta? Nire datuak hor jartzen duen bezala, Euskararen ebaluazioaren hezkuntza sisteman sortu izan dira, eta zenbait urtetan zehar, ezta? Honetaz hitz egingo dugu. Hasierako probak, edo behintzat isei martxan jarri zen lehenengo probak izan ziren hain zuzen ere bi hauek, B1 eta B2 euskarako probak hain zuzen. Horretaz hitz egingo dugu, ebaluazio diagnostikoei buruz, edo bertan ebaluatu den euskeraz hobeto esan da. Eta bukatzeko ja, ebaluazio diagnostikotik izan diran loturak eta lan batzuk arrue proiektuarekin eta hor ze ondorioak ikusi ditugu, ezta? Hasteko orduan, B1 eta B2 probak. Proba hauek, ja duela urte batzuk egin ziren, hain zuzen ere, lehenengoa izan zen B2 proba, proba hau 2004 urtean egin zen, eta DBH laugarren mailan pasatu zen. Iturria edo nolabait markoa, hizkuntzen Europako marko bateratua izan zen, eta hortik hartu zen proba nolabait maila hau DBH-ko laugarren maila ebaluatzeko, B2 maila. Garai hartan bagenekien markoko mailak eta beste helburu batekin diseinatuta daudela, hain zuzen ere atzerriko edo berea ez den hizkuntzetarako, baina ikusita beste herrialde askotan eredutzat hartzen zala, guk ere horrela egin genuen. Orduan, esan dudan bezala, marko hartu genuen eredutzat, eta ia kopiatu egin genuen egia esateko first proba. Eredu hori hartu genuen, eta hortik abiatu ginen gure proba ere egiteko. 2 urte ondoren egin genuen B1 proba, maila jakina apalagoa da, LH 6. Maila ebaluatu zalako, 12 urteko ikasleak hain zuzen ere, Europako markoa izan zen abia puntua ere bai, eta eredua, nolabait proba eredua, izan zen PET. Proba hauek, ez ziren pasatu gaur egun proba diagnostikoak pasatzen diren lagina osoari baizik eta azpilagin batian nolabait, ezta? 1200 ikasleentzat proba B2 proban, hain zuzen ere, 63 ikastetxek hartu zuten proba, hartu zuten parte, eta bakarrik egin zen B eta D ereduetan. Garai hartan pentsatu genuen A eredukoek ez zirela gai proba hori egiteko, eta alde batera utzi genuen hizkuntza eredu hori. Proba atal guztiak neurtu ziren irakurmena, idazmena, entzumena eta mintzamena. Mintzamenaren kasuan, oraindik ere azpilagin txikiago bat hartu zen. Gero ikusiko dugu. Eta jarduerak anitzak izan ziren, hau da, galderak irekiak, itxita, eta proba hau egin genuen berritzegunetako aholkulari batzuekin batera, hemen daude batzuk, eta izein aurrera eraman zan, garai hartan zuzendaria zen Josi Sierrak martxan jarri zuelako. Proba batean, lagin bat ere hartu zen, pixka eta handiagoa izan zen, ia 1006 ikasle, 103 ikastetxe, eta hemen ja A, B eta D ereduak hartu ziren. Atalak berdinak izan ziren, irakurmena, idazmena, entzumena eta mintzamena, eta jarduerak ere anitzak izan ziren, hau da, irekiak, zein itxita. Garrantzitsua izan zen, dena amaitu zenean ikustea zeintzuk
zeintzuek gainditu zuten maila horiek. Oroitu, hemen esaten dugunean gaindituen kopurua esaten ari garela, B2 horretara iritsi ziren ikasleak hauek izan zirela, ezta? Garai hartan orduan, 2004 urtean, kopuru horretara iritsi ziren, hor ikusten duzuena, 47,3. Pentsa, first maila edo B2 maila hori dela, erabiltzaile nahiko autonomoa, baina ez dela, C1 egako maila edo, desente bajuagoa dela, ezta. Ereduen arabera, B ereduan askoz ez jende gutxiagok gainditu zuen proba hori, 27, eta D ereduan, 57. B1 proban, 2006 urtean, hau ja horitzen zarete LH-ko proba zala, gaindituen kopurua antzekoa izan zen, 58,7. Eta ereduen arabera, oso nabaria da, A ereduan bakarrik 2 gainditu zuela probak, B ereduan 40 eta D ereduan 60. 76 barkatu. 67 bai. Hauek dira emaitzak ere, beste modu batetik ikusita, berrikusten dugu emaitza horiek, hor agertzen dira datu guztiak, K, zenbakia, zenbat ikasle izan ziren, eta gainditu ez zutenak, 52,7 izan ziren, eta gainditu zutenak 57,3. Hor daukezue. Esan dizuet lehen mintzamena ere egin zutela, baina beste azpilagin txikiago batek, hain zuzen ere 253 ikaslek, eta talde horretan, kurioski eta beste talde LH-en ere gertatuko zaigu, barkatu, hau da DBH-en, B2 proba DBH beti, emaitza igotzen da apurtxu bat. Ematen du, mintzamenak, ez dakit, bultzada pixka bat eman ziola emaitza horri, eta apurtxu bat igozala. Baina, lagina askoz ez txikiagoa da, beraz kontuan hartzekoa, hobe da, mintzamenarik gabe egin zana. Eta hor azpian daukazuen grafiko horrek erakusten du, besterik ez grafikoki, B ereduan eta D ereduan lortutako emaitzak. Besterik ez da. B batean proban, emaitzak ikusten duzuenez oso antzekoak dira, lagina handiagoa zen, ia 1600 lehen esan dugun moduan, eta hor duzuen bezala, gainditu zuten, proba gainditu zuten ikasleak izan ziren 118, hau da, hor duzuen lehengo zerrenda horretan agertzen dira mintzamenari gabe, eta gainditu ez zuten ikasleek izan ziren 61,8. Hortaz, lehen ikusi dugun bezala, mintzamenarekin emaitza hauek pixka bat igo egin ziren. Gainditu zutenak izan ziren, hor duzue 56,7, konparatzen da B2-rekin, eta 57,3 gainditu ez zuten ikasleak. Hor duzuen azkeneko grafiko horretan, A ereduan, B ereduan eta D ereduan lortu ziren emaitzak, eta ikusten den marra laranja hori bataz bestekoa. Orduan, bakarrik D ereduak gainditu zuen bataz bestekoa, beste biak azpitik gelditzen dira. Hori ikusi eta gero, jungo gara ja, ebaluazioa diagnostikotara. Ebaluazio diagnostikoetan denok
askok, behintzat batzuk jakingo dugun bezala, urte batzuetan zehar egin da, B1 eta B2 probak berriro ez dira egin, beraz, ezin ditugu proba horiek edo emaitza horiek beste proba batzuekin alderatu, ezin da, berriro ez delako egin. Baina bai egin da euskara kompetentzia ebaluatu, ebaluazio diagnostikoen barruan. Ebaluazio diagnostikoak beraz egin dira 2009 urtean, eta 10ean, 11ean, eta azkenekoa 2012 urtean egin zen. Urrengoa, aurten ez da egongo, datorren urtean bez, eta urrengoa izango da 2015 urtean. Zer ebaluatzen da? Oinarrizko kompetentziak ebaluatzen dira, lagina osoa izaten da, ebaluatzen da populazio guztia, eta taldeak izaten dira DBH 2. maila eta LH-ko 4. maila. Urtero ebaluatzen diren oinarrizko kompetentziak euskara, gaztelania eta matematikak izaten dira. Eta horretaz gain beti ebaluatzen da beste kompetentziaren bat. Aurreko urtean ebaluatu zen ingelesa, eta 2015 urtean, uste dut direla, tik direla ebaluatuko direnak. Seguro, baina uste dut, teknika berriak ebaluatuko direla. Zer neurtzen den ebaluazio diagnostikoetan? Joan den urteko proban eta aurrekoetan ere ebaluatu ziren dimentsio hauek. Entzumena, irakurmena, idazmena, mintzamena eta ahozko elkarrekintza. Hau da, markoan etortzen den moduan. Guk erabiltzen dugun, beste probekin konparatzearren, markoa ez da Europako markoa. Hori albo batera gelditu da, eta orain ebaluatzen dira oinarrizko kompetentziak. Eta markoa da, berritzegunetan eta osatu zen kompetentzien markoa. Hortik abiatu gara, diagnostiko probak egiteko. Orduan, planteamendua oso desberdina da. Lehen zen, markoan agertzen ziren mailak, eta ebaluazioa diagnostikotan dira kompetentziak. Kontuan euki, mintzamena eta ahozko elkarrekintza neurtzen dela proba berean. Ez dira bi proba egiten mintzamena eta ahozko elkarrekintza neurtzeko, baizik eta biak batera ebaluatzen dira. Aurten, lehengoz, idazmena eta mintzamena ikastetxeetan ebaluatu egin dira, eta guk ebaluatu ditugu entzumena, irakurmena eta idazmena. Egin dira proba batzuk, bidali dira ikastetxetara, beraiek aplikatzeko. Geuk, azkeneko bi horiek, edo kasu honetan 3, guk ez ditugu ebaluatu. Ikastetxetan ebaluatu egin dira. Eta hauek dira hasierako emaitzak. Hor dituzue 250 agertzen den zenbaki hori da 2009 urteko emaitza, eskala da 0-tik 300-era, hor neurtzen da puntuazioa, da puntuazio arbitrario bat nolabait, jarritakoa. Eta azkeneko diagnostikoko azkeneko proban, azkenekoa da 2012 urtekoa, baina hortik oraindik ez dira datuak ateratzen ari gara momentu honetan, orduan datu guzti hauek, aurkezten ari naizen datu guzti hauek, dira 2011ko urtekoak. Orduan ikusten da 2011 urtean lortu zala igoera bat, ez da, 6 puntukoa. Hor garbi adierazten da, 256. Eta, igoera hori, suposatzen da, ondo dagoela, baina zer gertatzen da igoera honekin. Grafiko honetan agertzen den moduan, bi urte horien artean desberdintasuna gertatu da
bakarrik D ereduan. Eta hemen ja gauza garbi batzuk ikusten ari gera. Bueno, B1 eta B2 ere ja ikusten ari ginen datu batzuk honen inguruan, ezta? Hizkuntza ereduen inguruan, ezta? A ereduan berdin gelditu da 2 urte horietan emaitza, B ereduan ere bai, eta bakarrik igoera eman da D ereduan. Bai, gertatzen dena da, esaten duzu aurrekoarekin konparatuta? Zenbakia desberdina direla? Bai, baina ez da esanguratsua, hori da kontua. Bakizu zer gertatzen den, A ereduan, bai, hor egia da, hor ikusten da igoera handia gainera ematen du eman dela, baina kontu zibili behar da, zelagina oso txikia da. Orduan oso nasia da, ezin da kontatu D ereduan edo B ereduan hain zuzen gertatzen den moduan. Horrek esan nahi du, naiz eta igoera pixka bat eman, ez dela nabaria, ez dela esanguratsua, ezin dela kontuan hartu. Bakarrik D ereduan, bai egia da, azaldu behar nuen, baina, mira, jonsait, bai. Bueno, bakarrik kontraste moduan, gaztelanian ere emantzan igoera, 2009 urtetik 2011 urtera eman zen ere igoera bat, ez euskeran bezain handia, hemen 4 puntokoa da, probak ere ez dira guztiz berdinak, eta baina, kontraste moduan. Eta, konklusio moduan, aldai, esan, ikustitugun datu guztiak barkatu ziren DBH-koak. Alda izan igoera egon dela, 6 puntukoa, eta azpian agertzen den esplikazio horrek esan nahi du, guk jartzen ditugula puntuazioak 3 mailetan, ezta? Hasierako mailan, erdiko mailan eta maila aurreratuan. Esan daiteke puntuazio hobera egin duela, hasierako mailan eta erdiko mailan jeisten denian puntuazioan, baina maila aurreratuan igotzen denian. Eta hori gertatu da. Hain zuzen ere hori gertatu da, baina nun gertatu da. Berriro, hor daukazue lehengo grafikoan agertzen da 2011 urtean gertatu zen puntuazioa. Eta hasierako mailan, hau da, maila apalean ze puntuazioa dagoen, erdiko mailan ze puntuazioa dagoen, eta azkeneko mailan dagoena. Ikusten duzuenez, maila aurreratuan kopuru nahiko txikia da. Hori asmoa izan beharko litzateke, justo zati hori handitzea eta besteak txikitzea. Zer gertatzen da, juten garenean berriro hizkuntza ereduetara, ikusten dugu A ereduan aurreko maila oso zabala dela. 85 puntukoa. Oso zabala. Orduan, gehienak, ikasle gehienak, hor kokatzen dira. Hasierako mailan. Erdiko maila nahiko txikia da, eta ja maila aurreratua oso txikia da. B ereduan pixkat orekatuagoa dago, nahiz eta aurreko maila ere txiki xamarra izan, eta D ereduan aurreko maila 27,4 horrekin, emaitza hoberena da, zalantzari gabe. Zer gertatu da, ebaluazio diagnostika 2011 urtean LH-en. Emaitzak oso antzekoak dira, alderatzen baldin baditugu 2009 urtekoekin 6 puntuko desberdintasuna ere agertzen da hor, eta horrek esan nahi du ere, aurrera egin dutela, baina aurreko kasuetan bezala, hemen ereduka ez da agertzen da ereduka, baina bi urteak konparatuta. Eta ematen du bereziki A ereduan LH-en pixka bat hobekuntza eman dela, bereziki erdiko maila horretan, 12tik 23ra, eta zoritzarrez beste kasuetan nahiko antzekoa gelditu da. Eta ebaluazio diagnostikoek
emaitzak konparatu genituzten edo landu genituzten arrueko lanekin eta modu honetan egin genuen. Guk beti pasatzen ditugu galdera sorta batzuk ikasleei eta hor adierazten dute kasu honetan zein inguruetan hitz egiten duten euskara. Eta guk hartu genituen 4 puntu hauek, eta gero Iñakik azalduko segurazki sakonago, eta lau galderen bitartez, egiten da lagina hori. Orduan gu galdetu genien, ikasleek beraien artean nola hitz egiten duten bai eskola barruan, bai eskolatik kanpo, eta ze hizkuntzan hitz egiten duten irakasleekin bai eskola barruan, bai eskolatik kanpo. Lau galdera horiek hartuta aztertu genuen erabilera, nola erabiltzen zuten hizkuntza, eta hori alderatu genuen gure emaitzekin. Hau berrikusten dugu hemen ideia bera, gelan, nunik ematen diren hartu eman horiek, eta zein pertsonen artean, gelan, gelatin kanpo, ikasleekin, irakasleekin, eta eskola barruan edo eskolatikat. Eta hauek izan ziren emaitzak. LH-en, ikusten baldin baditugu, ikusten badugu ardatz vertikala, ikusten dugu 0-tik 300-era hori dela gure emaitzetan ateratako puntuazioa, eta ardatz vertikalean batetik 6-ra erabileraren mailak. Lehenengo maila izango litzateke oso gutxitan erabiltzen duten ian euskera, eta 6. maila ikusten erabiltzen dutena. Barkatu, atzean gelditzen den grafikoa txikian agertzen den, eta aurrekoa izango litzateke lupa bat, besterik ez, grafiko bera da, bi modu dutatik ikusita. Bekoa hartu dugu, ze hor ikusten da arkua edo hor agertzen den igoera 80 puntukoa dela, eta zer esan nahi du horrek? LH honetan ikasle gehienak multzokatzen direla 3. maila eta 4. maila. Erabilera hori izaten da, 3. maila eta 5. mailan ere dexente dago, eta mailak, erabileraren maila igo ahala, emaitzak ere igotzen dira, hor ikusten duzuen moduan. Eta alda esan, LH-en erabilera kokatzen dela 3., 4. eta 5. mailen artean bereziki. Eta emaitzak horrekin bat datozela. Ze gertatzen da DBH-en? Hor, erabilera ematen du DBH-en urriagoa dela edo eskasagoa dela, ze ja azten da multzokatzen 2. mailan. DBH-en kasuan ikusiko genuke, eguneko gutxi gora bera, eguneko 70 biltzen direla 2., 3. eta 4. mailan artean. Aurrekoetan ikusten genuen 3, 4, 5, eta DBH-en ikusten dugu 2, 3, 4. Beraz, erabilera pixka bat apalagoa da, eta emaitzak ere pixkat apalagoak dira, nolabait. Eta, datu hauek horrela oso gainetikan esplikatuta, eta nik uste dut ondorioak nahiko garbi ikusten direla, nire txandaia amaitzen dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrate.